Azokan eta herrian barrena, ibili eta euskal kulturako sortzaile, irakurle, entzule eta hartzailekin elkartu zaitezte. Aurreko urtean, aurkezpen honetara etorri nintzenean, oso presente neukan ze egoeretan geunden. Eta aurten nire hitzetan kultura aterpe eta babesleku bat dela eta zela holan mintzatzen naben iez, eta batez ere gure etxeetan eta bakartuta egon garenean kultura lokarri bat izan da. Eta aurten ere gure barnealdera eta kanporaldera begiratzeko lokarri bat jarraituko da izaten. Gaur, egoera guztiz aldatu den honetan, kulturaren beste esanahi batzuek hitz egin nahiko nuke. Kultura badelako topalekua, gurutzaleku, hartu eta eman. Ezinbestekoa da berba esatea kultura dela harreman. Izan ere, azokak hartu eta emanetarako espazioak izan dira. Saldu eta erostekoak bebai, baina baita topaleku azken batean. Eta hainbeste zailtasunen ostean, ze poza berriz landako gune eta Durango jendez beteta ikustea berriro. Euskarak eta euskal kultureak nozitu dabez, zelan ez, izan dugu osasun krisiaren ondorioak, danak txarrak gainera. Pandemiak danak kaltetu deuzko. Berreskuratze bidean bagagoz bintzat, normaltasunez, bueltatu da, zorionez, azokaren 57. edizioa. Eta pozgarria da gainera, ikustea, euskara eta euskal kulturaren auspogune hau, pandemia aurreko neurri eta baldintzak berreskuratzera be heldu dala. Hainbat arlotan eskaintza ugarituaz. Sortzaileak, argitaratzaileak, liburuak, musika produktuak, estanak, zinea eta antzerkia, kultura ekitaldiak, ehunka. Estanda aseguratuta dago. Durangoko azokaz gauza asko esan daitezke. Nik gaur azpimarratu nahi nuke Euskal Herriko azoka dela. Euskara bizi dugun lurralde guztietako alegia. Durangoko azoka, Euskaraldia, Euskararen nazioarteko eguna, bertsolari txapelketa nagusia, egun gutxi batzutan gertatzen ari diren gertakizun aipagarriak dira. Aipagarriak denontzat, baino bereziki euskaldunontzat. Ezaugarri bera dute. Munduko euskaldun guztionak dira. Merezi du hau gogora ekartzeak, azpimarratzeak eta larrikatzeak batez ere herritarrik gazteenei begira. Gure euskalduntasunaren ikurrak dira eta herritarron atxikimentua behar dute eta behar izango dute. Denon alegina eta ekarpena beharka da atxikimendu honi eusteko. Pozik gatoz, bigarren 2 urte bihurgarri. Ondoren, 2 urteren ondoren, aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda. Sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Gaur, goizeko 10:00 ikasle uholde batekin lehertu eta abenduaren 11 arte iraungo duen estanda. 2020an azoka izan ala ez izan batean aurkitu ginen eta sortzaile, eragile, babesle eta kulturzale askoren taupadari esker azokak bizirautea lortu genuen. Iaz, ziurgabetasun egoerak baldintzatuta iritsi zen abendua. Eta zailtasun guztien gainetik, azoka badela berretsi genuen. Aurten, zorionez, ospatzeko garaia iritsi da. Aurten, Durangoko azokan euskal kulturaren estanda biziko dugu. Euskal kultura borbor izango dugu edizio honetan.
Orain, euskal kulturaren plazari bizitza emateko momentua heldu da. Bere gune eta esprazio guztietan, aspaldiko lagunekin elkartu, sortzaile berrien lanak ezautu, Durangoko kaleetako giroaz gozatu. Ospatzeko garaia iritsi da. Prest zaudete? Heldu da Durangoko azokaren estanda.